Ospatzen dugu, eta Jaungoikoaren berbi ebe agertzen da hildo beretik zuzentzeko. Apostolen egiteak esaten dau Teofilo maitea hasten dela. Eta gero nola Jaungoikoa noraino joan zan, zeruraino, berez zeruraino joan zan. Baina haiek holantze gertatu zan, zerura begiratzen, eta ez eben konturatu Jaungoikoen ez da importantena Israelen erreinue. Importanteana dela Jaungoikoen erreinua. Eta horretarako da osamen. Jaungoikoaren erreinua lantzeko. Eta Efesotarrei egindako gutunian agertzen da non dago kokatuta Kristok. Jaungoikoaren aitaren eskumien. Eta evangelioa gauza bera izan den dizku. Alde batetik igo dala eta bestetik non dago pareta aitaren eskumaldean. Baina lehenengo irakurrian aingeroak esaten utzoena, hemen esaten dagoela evangelioa, zoazen mundu guztira. Iragarri barri ona gizaki guztiei. Dube huri dagokiu barri ona zabaltzea. Baina kontutan hartu behar dugu, askotan barri ona hau ez dala ondo hartuta egongo. Baina eta guztiz ere, deit prestatu behar dugu geure barri ona zabaltzeko. Jainkoa guztiduna, zeure seme Jesukristoren igokundean garaipena gertatu da, gure hotxat. Etaren gorputzeko garanok ziur itxaroten dugu geure burudanak dauan aintza izango dugula geukere. Egizu egia honek bete gaizala posez eta eskeronez. Igokundearen domeka honetako lehen otoitza bertan, jai honetan ospatzen dugunaren laburpen perfektua aurkitzen dugu. Posez gainezka goresten dugu. Eta Eukaristian jaunagaz topo egitxagaitik eskerrak eta pose motea da egiten duguna. Deituak gara nahi aurre egitera garamatzan topaketa hori. Eukaristian nola bizi behar dugun gogoratzen duzku laudariozko liturgia da. Jaunari eskerrak emonez goraipatzen duguna, eskerrik asko Kristo, zerutara igonda eta bere igoeragaz bidea edegiten diuskulako. Kristo bidea markaten diuskun zerpa bezala agertu litzateke, berak ezagutzen daun nora iritsi behar dugun, eta esaten diusku armau egin behar dugula aitaren presentzia irikizteko. Ze piso guzan gauzak, geure aurretik bideara guztien diuskunean zerpaen adibideagaz jarraituz, bere kordadaren kide egiten gaitu. Bera lotzen gaitu igona izateko geure esku dago, zeruetara igotzeko erabakia. Kristoren maitasuna bere bizitzan jainko izeten ustegan dauen guztiengan izurtzen baita. Eskatzen dutxugu jauna, sakrifizio hau zeure semeari gonkundea intzatzu ospatzen dugun egun horretan. Egizu misteriozko hartumun santu honen bidez beragaz batera, zerotako biztu gaitezala. Gaur ospatzen dugu jai etenbako agerten da ospakizunean eta otoetzan. Eta horregaitik azten da otoetza, zure semearen igoera aintzatzu berba egiten eskiniko gorputze eta dola ospatzen ditugun horretan zentrateko zerura igoten dira. Ogi eta ardaua lurrera jaisten dira jaunaren gorputze eta dol bihurteko. Horrela, zeruko dobeak ikusten lagunduko duzku lurrian, eta geure bihotzak altzatzeko ahalmen ikusiz. Prefazioak eskatuko duzkun moduan. Jaunagan daukaguz, gora bihotzak. Misterionek eragusten duzku jainkoak gure ganako dauan maitasunaren bidea gutako bakoitzak bere burua, emotie. Kauzu honetan geratzen dana gauza bakarra, jainkoaren maitasun izori horri erantzutia da. Jesus jaunak erregespetxoak pekatuaren eta eriotzaren garaie aingeruak harriturik, igon daua aur zeru goienetara. Jaingoikoak beraren eta gizakien bitarteko esarri dau, eta munduaren epai eta jaunenek jaunegin. Zerura doa, ez gure giza izatepea palekik urruntzeko ez badazu, guri itxaropen bizia emoteko geu ere. Beraren gorputzeko atal garanok joango garala egun baten bere geure buru sartu dan erreinora. Prefazio honek Kristoren berpizkunderen zentralidadea gogoratzen duzku.
Iaia kontraesana da, zentralitate hori gogorazi behar jakule. Pasioen aurretik itxuratu banaintza agertzen da, transfigurazioan antzaldaketan, eta pekatuaren eta heriotzaren gaineko garaipenari referentziari eginez. Argi erakutzen duzku berpizkundearen jaio zala, eta otoitz kolektak erakusten duzkun moduan, behar dugu, bera dau, harridurako bidea ez dau egiten. Bera ez dau behar gurdinik zerura joateko Elias gertatu jako moduan. Agertzen da gaurko Kristoren misterioen oroimenezko oroitzapena da. Gaur Kristoren misterioak ospatzen dugu. Eta gaur bereziko gogorazkintzen dune zuzendu edago. Gaur egun Kristok erakusten duzkun bidearen erakusgarri da zeruko bidearen zerpa bezala agertzen da. Iparrotza Kristoren sentimentuak eta ekintzailea. Zeruko bidea erakusten duzkuenak prefazioaren hasieran gogoratzen barri dugun bezala. Jaungoikoaren presentzia. Gure bihotzean norabide jaunagan daukaguz eta gure bizitzan egindako eskaintzak. Eske honeko egintza egoki da eta zuzen eskerrak emotea. Jainkoa guztidun betikoa, lur honetan berton zerutarrontasunetara parte izatea, emoten duzkuzu. Egizu kristau gogoak jodagiala geure izaera. Zugaz bat egina dagoan lekuareetara. Otoitxau gaurko ospakizunean amaiera da. Bertan hemen zer ospatzen dugun eta mundura nola eroan behar dugun jakitzeko behar dugun guztia agertzen da. Lurrian bizi garan bitartean, zerako ondasun zati bat ematen duzkuzu. Jaso barri dugunaren balio alde batera itxi barik, zerako ondasunen zati hori eukaristia da. Munduan beste Kristo batzuk izaten lagutzen duzkuna. Horreko guztia ez da gertatzen bai ez da. Gure otoitza bizi behar dugu. Gure bizitza Kristori lotuta. Hori guztie horrela da jainkoatzaren bidea markatzen digulako. Nola jainkoakoen irudizan munduan ez banaz zerbitzera etorri, zerbitzera baizik.